Milaka lagun bildu dira gaur Zaldibar argitu lelopean deitutako manifestazioan. Manifestariak haserre daude, informazio eza salatu dute gainera. Izan ere atzo, Eusko Jaurlaritza jakitera eman zuenez, dioxina eta furano kopuru handiak aurkitu dituzte otsailaren 9ko neurketetan. Lehengo azarreak bere horretan jarraitzen dau, egiz esan, baina konturatzen gara asko garela, eta sentimentue konpartidue dela, eta ondo esan da moduen manifestazioen bukaeran, hau hasiera baino ez da, ze luzerako joko dauen historia bat izango da, zoritxarrez, eta gogoz aurrera eiteko injartxu, baina oso kezkatuta egoeraz. Danetik, gezurre da bizela esaten. Asko gezurra. Gezurrak bat baino goza, askotan gezurretan. Ikusi genuen, lehen oso ondo onbi esan, aizea eta dana da ondo, eta atxoia, lehen gotikan esplikazioak eta gero eskinien. Elke aizea ez dago ondo, bentania zabaldu, alden gine etxe barruan neon, da nahikoa da, hori entzun da nahikoa esan. Batetik eta bestetik danetik etorri dira. Bai Ibertik, Elgoibartik, Ermutik, Zaldibartik, Markinaldetik bai, Zaiatik esaten nabe, eta Elgetatik, eta hemen bueltako guztia. Nik ez datotena, hemen 20 kilometro bueltan 1.000 persona gauz, da oin arte ez da egin ezebez. 1.000 persona, da ez da egin ezebez. Olako eskombre txarrikizia bat ekarri, beste ezebez da egin oin arte. Atzo jakin zen dioxinez beteta dagoela airea, kutsatuta dagoela, eta aste osoan zehar airearen kalitatea ona zela esaten zen bitartean, irudienez kalitatea etzen batere ona, eta gobernua informazioa gordetzen, eskutatzen, eta kautelazko neurriak hartzen ez da egon, beraz oso kontu larria beraien aldetik, erantzukizun aldetik. Egoera larri honen aurrean, jarduera plan zehatz bat eskatzen diogo Eusko Jaurlaritzari. Herritarren segurtasun da osasuna bermatzeko neurri konkretuak hartu eta gertuko bizilagunen azterketa medikoak alden eta azkarren egin daitezela ere eskatzen dugu. Egia esan, oso maitatuak sentitzen ari gara eta hau, guretzat oso garrantzitsua da, mila esker benetan. Eta, espero dugu presionen eraginez, lanian serio jartzia eta ahalik eta azkarren gure senideak hortikan ateratzia. Mila esker benetan.